Gure kalendari zuen, kontxako tio bihu azaldu beharrien edo Bilboko Libertadoria ez. EAJ-tako burukideak azaltzen dire, eta narru gorrita hori, eta... Argazki xo, betxo. Nio? Hortuza. Horpegi hori Andoni Hortuzarrena da. Pasejo abenido horko batzok isa. Jarri urrengoa. Agustuako Iñaki. Agustuan Iñaki. Nio? Iñakian azagazti, no? Hoi zer da, eroritakoen arana, eh? Ba, eroritakoen arana, nital, ibilitako. Da, tematuta gaurin nikut. Eta gero, baita ere doku, Joseba. No. Gure Joseba. Azaroan, Joseba Egibar. Atezatukoen piztu zituen guztiak amatatzen. Tor. Jarri, Zubietako errauste egien terreno eta. Baina hori ez da Zubieta. Ez, hori peaje batian. Oparitu eta. Guk EAJ-tan ez dugu zer doan emoten. Pentsatzen non bai. Trukian beti eskatzen dugu zehazen.